Pedro Sánchez, PSOE-ren presidente gaiak, egin du bere investidurako mintzaldia gaur hemen, PSOE-ren eraikinean, eta nagusiki hiru bloke nabarmendu. Batetik, bere azkeneko legegintzaldiko kontestazio sozialak aldarrikatu ditu, eta esan du bera presidente izendatuz gero, jarraituko dutela konkista sozial horiek areagotzen. Bestetik baliatu du bere mintzaldia PP-ren eta Boxen arteko balizko gobernu batek ekarriko lukeena plazaratzeko, hau da, berak esan du bi gauzen artean ekin berdela aukerak eta edo demokrazia, berak eta beno, azken legin zantiko blokeak ordezkatzeko ordezkatzen duen blokeak bera ditutzen zaio horrek demokrazia sakontzea dut ekarriko lukela eta aldiz Boxen eta PP-ren arteko gobernu batek involuzioa eragin golukela oroan eta gogoratu Europan hain zuzen involuzio hori gertatzen ari dela. Eta gero, azkene, bere mintzaldiaren azkeneko partean, ordu eta berrogo azkenetu dira ondu bere mintzaldiaren azken zatian, amnistia legea zantzatu da, eta hori justifikatu, esan ez, harmoniaren izenean edo egin dutela, eta horrek, piskate ziurtatuko duela aldi berean Espainiaren batasuna, hala esan du, nahiz eta onartu duen, edo iradoki duen, zirkunstantziek behartuta, jokatu behar izan dutela horrela. Bihar aukeratuko dute segurako berri gazean Sánchez presidente, kongresuan, zeren 179 bota bilduko ditu berri gazean, eta gehiengo osoa 176 bota dago. Beraz, Sánchezek aukera du, beste lagun bez, presidente izateko, bintzat, lege itzaldia martxan. La misma que perpetra Sánchez.